baten memoriak aurpegi ugari ditu. Ez da gerrarena aurpegi bakarra. Gogoratuko duzuen legez, iaz euskararen galeraren mugarriak ekarri, irakurri eta era iraunkor baten danon ezagutzarako jarri genituen oroigarri honetan. Aurten, gure inmemorial eremua aberastuko dugu Andren eskubideen mugarriak gogoratuz. Ze ondo dakizue, eskubideak oroak ez direla konzesioak, ez dira opariak, lorpenak dira. Ekinak, lanak eta borrokak emandako lorpenak. Eta lorpenak defendatu behar dira. Represiorik, atzerapausorik egon ez daiten. Sarreratxo hau amaitzeko, esan 2026ko bakearen lore gara talde lanaren emoitza dala. Udala, Andreizia eta Txukruzeta elkartearena. Mila bederatziehun eta 37ko apirilaren 6an Dima bombardatu izan zen. Aurten, beraz, 89. urteurrena dela eta egun hartan hil, zauritu edo gerra krudelaren ondorioz kaltetu edo errepresaletuak izan ziren guztiak barriro dakarguz gogora. Ohore dandanei. Gaurko ekitaldi instituzionalaren aurretik, pasaden astelehenean, kanpaikadak izan genituen. Kanpaiotzez gogoratu gendun Dima bombardatu izan zen eguna eta ordua. Bizitugun mundu zoro honek, beharko lekuz bai kanpaikada erraldoiak leku askotan. Gitxi batzuen handi gozea eta diru gozearen ordez askoren duintasuna lortzeko. Gerra biktima askoren artean Lobaxeta izan zen bat. Berak, gerra aurrean, mendiko saliarena olerkia idatzi zauen. Olerkiak, mendian, askatasun gozez, hiltzen den mendigozale baten historia dakardu. Zamakola eta 11 kantuk batera danok kantatzeko aukera izango dugun jarraian kanta hori.